Bueno, niri egokitu zait uri errutik handiren aurkezpen egitea, eta lehen ez dugu azterik izan, Teresak, bueno, danok asmoa izan dugu, bada, zoi besoa altxatzeko, eskatzeko, bueno, galderak egin, eta bueno, ia nor dago nagoz, nor ez dago nagoz, eta nire galdera da, hemen badago norbait uri ezagutzen ez dugu? Ez, ez da. Oso laburpen, bueno, idatetan duka laburpena. Idatetan duka da nera portzeko betarroko berriz dut, beraz, ez dut erabiliko. Uri ezagutzen ez duen ikenen ez dago, bai, gure irakaslea izan da, irakasle, maestra, laguna dugu, material gintzan ibilitakoa, bai, kurrikulumen garapenean ere ibilitakoa, ibilbide luzekoa, eragin handiko emakumea, bai, artikuluak, liburuak, ez ditut aipatuko. Laburpena egingo nuela esan diot, eta behira, uriri buruz esan daitezkenak hemen ditut idatzita, baina batez be bukararekin geratzea, eta lehen esan dudanarekin. Gure irakaslea, gure maestra, gure laguna, eta erabaki didaktiko metodologikoei buruz hitz egitera, eta horrez zaigu, ordu bete zarituko da guri, bukaeran 10 minutu lagako ditugu galderarik baldin baduzue, bai, egiteko tartetxo hori izango dugu, beraz, disfruta ezazue berarekin, eta itxildu egin duen. Guri? Alako diapositiba doktore eta ekarri, ondio ez dut ikasi, no? Ondio ikasi, Eta, izan ere, tresneri hau, PowerPointa, eta PowerPointarekin ez da, harreman oso ona. Niri jendera aurpegia, ez da entzuten, ez da ere? Hau, beto, zer eskaro, ikuendu behar gehiago, eta agotzeiroa dauka denez, oso grabea denez, bueno, esaten nuan, tontakeria. PowerPointa ez dela nire maitasunezko tresna. Eta, egia da, hitz egiten ari zarelarik, berotu egiten zara, lotu egiten dituzte gauzak, eta arduan, hor, nola baiteko distortzioa sortarazten dit, inoiz. Orduan, barkatuko dira zolakoa, onakorik gertatzen bada, nik posik nago natortzagatik, gustatzen zait, uste dut, getxo din bedala referentzia, gune bat urtietan, hemengo jendeak Adelak eta Maitek eta egindako, eraikitako gunea, danontzako danon hizkuntzei dedikatutako gune garrantzitsua, eta ba, horretuta sentitzen nahi deitua izaten nahi zenean, eta bada ez da lehenbiziko aldiz, eta posik etorri naz. Eta aldi berean, ba, konpromisua da, konpromisua zen, maten du, hemen gauzak sendo eta serio eta izan behar dira. Normalean bai, gondo betxorin gura zato zenean, leku guztietatik zato zen, maila guztietatik, eta danontzako hitz egitea ez da gauza besa. Solaskidea norden jakin da, solaskidea da aurrezkuntzatik hasita batxilergo noraino joan. Eta denontzako gaia garatzea, erresa ez izateak esan nahi du, buruko min handiak ematea ditula. Ni saiatu naiz, zuek buruan izan zaituztet, pentsatut batez ere lehen hezkuntzako jendearekin. Baina uste dut esango dudana, oroa, danok egin dezakezuela irakurketa eta zuen egoeratara egokiko. Egokiko ziratzen badozu. Nire, itzalgeren bukaeran, gustatuko zait asko zuen galderi erantzitea posible dudan neurrian, eta baita ere zuen ekarpena entzutea. Beraz, hasiko naz. Hasiko naz, ez... bai, ontan, hemen dago. Hau da daukagun dema. Denbora berean hiru hizkuntza irakatsi dugu, eta gatozen lekutik bat irakasten genuen hilo tenpore, areago bi hizkuntza irakatsi behar izan dugu, eta orain hiru eta oso denbora berean. Beraz, milagro egin batu dugu nola bai. Honek eskatzen du, hobekuntza. Derrigorrez hobetu behar dugu egiten modua, baldin eta gure badugu politikoen propaganda merketik aparte, benetan seriotan gure badugu hizkuntzan
hizkuntza mailetan edo hizkuntzetan maila ona lortu behar dugu gure jokabidea zorroztu eta gure egiten moduei egiten modu onenei etekinatu. Orduan daukagun eskakizuna handia da eta zeregina ere eskakizuna bezain handi izan behar du. Orduan nik uste dut hemendik aurrera gure prozesuak hobetzea dela kontua. Nola hobetu egiten duguna? Nola etekinik atara egiten duguna? Eta bueno, hori da gaur nire asmoa san honen inguruan buelta batzuk ematea zuekin batera eta ja gauza interesgarririk ateratzen den. Horretarako pentsatu dut hasiera gidoia onolako izango da. Hasiera baten pentsatzen eman interesgarri izango zela noa garapen horri edo ondo etekin ateratze horri oztopo egiten dioten usteak errebizatzea, begiratzea komeniko litzateke. Gure lana oztopatzen duten sasi egiak. Jakintzat ematen ditugu zekulan, ez da, hor eragin handia daukaten, ez eta ez da zekulan aztertzen zen da. Eta horren horietako batzuri behitzat begiratuko diete pizkatxo baten. Eta geroago sartuko naiz gure bete beharretan. Eta gure bete beharrak markatua da, kurrikulumak markatuak dira. Eta badira bi, eta komunikatzeko kompetentzia garatu behar dugula, eta ikasten eta pentsatzen ikasteko kompetentzia ere garatu behar dugula. Horrek aldaketak eskatzen ditu ikasleengan, osea ikasleekin egingo dugunetan, baina baita ere guregan, irakasleon jokabideetan eta irakasleon profesionalizatze edo lan egite moduan eta gure arteko adostasunetan eta bueno, mendikoa kontua honetaz itzen dugu ikarrekin jokatzen eta metodologiaren pautak nola adostu ere izango da ikutuko dutan azken dut. Sasi egia sasiko da. Esaten den gauza bada, umentzak oso erresa dela hizkuntzak ikastea. Oso erresa dela. Bada aspaldiko artikulu oso ezaguna, hau ikas gora jatzen duna, baina jendeak, alegre, hau dire benetako uste sendoak. Oso arrotuta daude, eta, bueno, badirudi, esperantza horrek jendeak bihatzen ditu launeak eta hau ikasiko dut, bestia ikasiko dut, nik ez baino, nire zena da bat, hau eta bestia eta bestia eta bestia ikasiko dut, hizkuntza guztiak ingo dituzte, bueno, eta hori egiten duenak ez du pentsatzen, benetan, ari instala hizkuntza ikasten, ez ume izan da ere, umeek denbora luzea behar dutela eta gu gara horrekin konsiente, hamabost, hamasei, hamazazpi urtekin amaitzen dutenek ere hizkuntzak noraino menderatzen duten bigarren hizkuntzaren kasuan ari naiz. Denbora guztian nik batez ere bigarren hizkuntza daukat buruan eta batez ere euskara daukat buruan. Alde batetik hori da eta hori da ba, pentsatzen delako hizkuntza hizkunak edozein umek txikitan hizkuntzaren presentzian egon eta hizkuntzaren azpian dauden legeak ateratzen jakingo duela konturatu da. Hau da, konfiantza handia egiten da, pentsamendu edo ikaskuntza ez esplizituarekin, inkonzientearekin. Berez, umek esaten ikasten dute, imitazioz ikasten dute, baina ez imitazioz nagusiki, baizik eta entzutundako guztietan azpian dauden elementu komunak edo egitura komunak ateratzeko gai dira. Ze buruak, gure buruak, badu horretarako diseinatuta dago hortan. Gai gara, gizakiok, hizkuntzen azpian dauden egiturak harrapatzeko. Baina, eta ona baina. Baina hori gertatzen da baldin eta baldintza nahikoak ematen diren. Eta baldintza nahikoak dire kantitatea handiz entzun behar dela hizkuntza hori benetan lege guztiak atera ahal izateko. Eta lege horiek konturatu gabe
zure egiteko eta lege horiekin itzegin alizateko. Lehen izkuntzan umeek itzegiten duten hasten direnean, zuzenketa batzuk egiten zizkie, eta saiatu egiten dira, eta ez dakite ondo non mozten den hitza, eta burutazioak eta hipotesiak egiten dituzte, eta helduek nagusiek inguruak, denbora guztian elikatu egiten ditu asko itzeginaz, eta baita ere gauza batzuk zuzenduaz. Izaten da, ume bat, bakarra, eta bat, bakarra, edo bi, edo hiru, edo lau, ja, olako asko gehiagorik ez da izaten familietan, ez da? Hau da, inguru txikiak, non umearen inguruan, helduak dauden, hizkuntza elikatzen. Hori ez da eskola. Eskola beste zeharo gauza egoera, testu inguru diferentea da. Da, persona bat, normalean persona bat, hogei, edo hogeita umeekin. Bakoitzak ez du izango etxekoak dituen baldintzak. Bakoitzarekin ez du hitz egingo irakasle horrek, ezin du eta. Honek egiten du diferentzia eta honek baldintzatzen du ikaskuntza. Hizkuntzak errez ikasten dira baldin eta etxean bazonde bezala egingo bazina. Hau da, testu inguru naturalean esaten zaio horri eta testu inguru natural hori ez dagoen bitartean, ezin daiteke konfiatu gehiegi berez aterako dituztela hizkuntzaren azpian dauden lege horiek, arau horiek, morfosintaxial irateken horiek, eta ez da ere iztegi zabala handia baldin eta aukera nahikorik ez baitaukate hain ez bidera zentzuteko. Orduan, posibilitateak murriztuta gelditzen dira, eta horrek dakar, sistematikoki hizkuntzaren elementu batzuetaz kanpotik gogoratu beharra, zuzendu beharra eta irakatsi beharra. Eta ona dator hor duen gramatikarik ez da ikasi behar bigarren sasi ideia. Gramatikarik ez da ikasi behar. Ba, gramatika zer den, ez dugu esan, ez dut esan, baina atzean geditu da. Gramatika litzateke esaten dugun guztiaren azpian dagoena, zein da hizkuntzaren eskeletoa, azpian nola egituraketa dagoen esaten duguna. Egituraketa egote hori da gramatikak aztertzen duena. Eta hori, kaso batzuetan, adierazi egin behar da, azaldu egin behar da. Indarra egin behar da, harrapatzen. Zeumeak lehen hizkuntzatik abiatzen da, bigarrena jasotzean. Lehen hizkuntzako gramatikak eragina dauka, hori da ezagutzen duena. Eta orduan entzuten duen, urren hizkuntza horren nolabait, gida horrekin egiten du bigarren hizkuntzaren irakurketa. Beraz, gramatika irakatsi dara. Problema da, zer den gramatika irakastea eta nola irakasten den gramatika. Eka, gramatika ez mesedez, mesedez, danok hemen gauden gehienak sufritu dugu, hainbeste sufritu dugu, ze gramatika terriblearen irakaskuntza, ze ez dugu nahi du nuentzako lakorik. Ezta? Adoz, abertu. Terrible, izan da lako. Da, gramatika esaten baduzu, umei konturaraztea, pentsaraztea, hizkuntzaren elementu batzutaz pentsaraztea, edo inoiz nola egiten den zerbait truko batzuk ematen dizkioztula, ados egin esan. Hau, laburki, gero hau, botatuko gara ondaz, badira moduak. Hori da esan modu dena. Bestea, beste ideia da, belarrez ikasten dela, eta belarrez ikasten dela da, nik hitz egiten dut eta entzuten dutena gelditu egiten zaio barruan. Eta hori ez da egia. Ez da egia eta oso garrantzitsua da jakitea ez dala egia. Eta dut danok irakasleok egiten dugu sinistuko bagenu egia dela. Aikia ez dugu hori sinisten guztiz. Baina irakaskuntza estilo tradizionalak egiten du nire egiten ari naizena momentu dutan. Hau da, Beronik hitz egin eta zuek isilikor jaso. Eta jasotzen eskabazua azerretu gero. Hori da, irakaskuntza tradizionala. Batek daki, besteak entzuten dute, hau da, transmisio... Gainera, da, uste, nahiko kokoloa. Zuek hitz egiten duzularik, ez du horrek ezer ziurtatzen. Ez dakizu gainera bestaldean zer dagoen. Ikaslearen buruetan, baina horrez ez gain, kontua da, entzutea prozesu bat dela eta hitz egitea beste bat. Zeharo diferentea.
eta mintzamenak baditu bere mintzamenak, idazmenak eta mintzamenak ekoizpena dira biak, eta bi ekoizpen mota diferente, bi denbora diferente eskatzen dutenak. Idaztean denbora daukago, askia daukago idazteko, pentsatzeko. Baina hitz egitean, nio, geroago agertuko da horre, eta hitz egitean arintasuna dut. Eta honek bere kontua dut. Ba, hori da, errebisatu behar den beste ideia, eta honek eragin handiak izango ditu jokabide metodologikoetan, eta bestea da, beste ideia oso zabala azken honetan, eta da, kontua komunikatzea. Ba, importantena da komunikatzea. Eta nire dut, ba, jago, ba, igual ez. Kontakeriak esateko egoa komunikatzen zer da, barkatu, zer esan nahi duzu komunikatzea, ze, komunikatzen badidatzu, ba, gaur erdi aizetxua dagoela, eta bihar, ba, danok ikusten duguna, errata danok ikusten duguna komunikatzeko, ez da komunikazioa, da, denbora emotea, alperri denbora emotea esan nahi dut eskola, ala ez. Da? Begiristakoa dana, begiristakoa danak, Ez du merezi diskursorik. Edo bai, aurrezkuntzan bai, aurrezkuntzan ume guztiak, demora guztian, egoa, ze igual egiten du gaur, zetelako egiten da hori. Galdera. Galdetu binoiz. Oso, galdera importantea da, galderak egitea. Gauzari kontu benei galdetzea. Zegatik igual diaren horren importante eskoletan. Zerekin dauka lotura? Badu lotura, Pentsatu pare bat bidea. Bueno, realitatearekin konturatzea, badira, hainbat, baina, guai buelta pare bat eman behar diogu horri, eta batez ere buelta eman behar diogu, ez egunero gauza bera egiteari. Egunero, modu berean, baina ez egunero hiru urterekin, egunero lau urterekin. Ez, egunero berdin hiru lau bost urterekin. Ez da posible. Asperdura da hori, hori da interesik eza, hizkuntza lotzea interes ezarekin. Eta nik interesatzen ez zaidana, ematen bat zain, hizkuntzaren bidez, hizkuntza ez zait interesatzen. Hizkuntzak interesabik, gauza interesgarriak bideratu behar. Eta orduan, zaharra eta berriaren dinamika maneiatu beharko dugu, jakinda ere, errutinak, erritualak importanteak direla. Baina, erritualetan, gogoratu meza adibidez, mezatan, evangelio ere aldatu egiten da, genero. Bai, rollo bera da, baina ez da bera, parkatu. Eta badeak, hemen txen momentu honetan, itzaldia ingo da. Baina, ez du egunero, gertin ze ingo, ez da gai berberaz. Bai? Bueno, ba, askotan gure eskolak dire, meza, egun bereko evangelio izkutatzen. Aurrera, hori zera nolabait benetazko egiak. Aurrera benetazko egiak, lehen zazi egia bazira, aurrera. Erabilera da, ezagutza egintza, da, izkuntza jakiteko behar duzuna da, izkuntzaz, izkuntza hori erabili, eta ez alderantziz. Gero, erabilera da, erabiliz ikasten da. Ulertzak ezak adentzatzea, sarritasunak, ikaskizunak sendotzen du, kar, beste gauza bada, miztelanea egitea eskolan. Askotan gure eskolak duen, zuek aipatu duzue, ez duzuela nahi, jatitxo bat emin pizka bat, emin pizka bat, badiru di, gurea da, miztelanea da, 18.000 gauza, elkartzerik, lotzerik, erlazionatzerik, eskugunean, ba, danak sartzen ditugu pakete batean, eta ala, oso interesgarria, uneak mugitzen, aktibitatea balitz mugitzea. Aktibitateaz eskolan hitz egiten dugunean, hitz egiten ari gara, aktibitate intelektualaz, gure buruaren aktibitateaz, umeen buruaren aktibitateaz. Eta aktibitate horrek, eukiko du, ona bada, errealitatean erroa. Burua dabil, zeo zer dagoelako interesgarri pentsatzeko. Hau da, ekintza interesgarriak egon dira. Baina, kontua ez da muitzea, kontua ez da gauza asko egitea.
berra da gauza baten zentratu behar gara, igual hile betian, gauza baten inguruan. Eta horrek sakontzen lagunduko digu. Baina, sakontze horrek, ekarriko duna da... Impresionatu da. Bueno, alguien está en miscelánea versus coherencia, lotura, gauzen arteko lotura. Eta gauzen arteko lotura, arikintzen sarritasunaz, ikasteko zerbait benetan ikasteko, hizkuntza ikasteko, behar duzu, erabiliko duzu hori erabiltzeko aukera handiak izatea, ez baten bakarrik, baten bitan urrengoak, eta aldala, momentu zertarako eta egoera diferentetan. Eta hori da, zarritasun horrek egingo du ikasi duzuna apur hori zendoko. Baina honek ez du esan nahi ja gauza diferente egiten ibili behar dugu. Ezik eta sakondu behar dala ikasten dan guztietan. Eta sakontzea dakar erabiltzen. Hausnarketa metalinguistikoak ezagutza areagotzen dula dio. Zer da hausnarketa metalinguistikoa? Hortaz, bizka bat epatu duen. Hausnarketa metalinguistikoa meta delakoa da, nobera bere buruaz. Bai? Meta telebista egiten dute, adibidez, programa horiek telebistan, telebistako programaz hitz egiten duten, telebistako programaz. Hori da meta telebista. Ba, meta hizkuntza, metalinguistikoa da, hizkuntzari buruz hitz egiten duen hizkuntza. Orduan, hausnarketa metalinguistikoa da, hausnartu, hizkuntzara beriz, hizkuntzari buruz diren gauzetaz. Hizkuntzari buruz. Artu hizkuntza eta hizkuntza hausnartu, hizkuntza hitz egin, hizkuntzari begiratu, hizkuntza analizatu, hizkuntza konparatu, hizkuntza. Zer, hau da, hain zuzen ere, egiten ez duguna. Hau, lotuko da, horrein entorreko da, beste gauza batekin. Baina, hau egite, benetazko egi, hola. Hausnarketa metalinguistikoa hizkuntzaren ezagutza areagotzen du. Hizkuntzari begiratzea besterik ez dago, hizkuntza ikasi gura da. Zenbat eta erabilera hobea eskatzen diogun pertsonari, zenbat eta pertsona batek hobetu erabiltzen duen hizkuntza, da hizkuntza horretaz espada berea lehenan, baina lehenan ere bai. Zenbat eta hizkuntza horretaz gehiago dakizun, gehiago konturatu zaren nolako aldeak dauden hau hola esatea edo ala esatean, noiz esaten da nola eta noiz hola, zenbat eta holako hausnarketa gehiago egin daukasun, areta hobeto erabiliko duzu hizkuntza. Ordan, hausnarketa metalinguistikoa da eskolak egin behar duen lana, ezinbestekoa, benetan hizkuntzen erabilera hobetzen. Eta horrean komunikatzea ere, bai, komunikazioak biltza da, problema da, nola, zer den da. Bueno, hemen, hau da, legoguna, eski, aurrekoan egin mitzaldi bat, honen antzerako parte bat ere batzuen antzerako, hau zaila da hemen gauza berririk eratmatzea, eh? Eta gai urteak gara maztigu gai hau egin, eta? Eta erabitera eta gaitasuna aztekarra nao, hau da, zein da lehena, arrautza ala olioa, ba, benetan, arrautza erabilera bada, arrautza erabilera bada. Lehena erabilera bada. Hau da, oinez ibilita ikasten da ibiltzen, hitz eginez ikasten da hitz egiten, eta idatziz idazten. Eta irakurri zeratutzen, ez dago beste guetari. Kanpotik egin goizik izero bat, egin behar da ikasen izateko. Ezin daiteke pentsatu, gure ikasleek ikasiko dutenik. Irakurtzen, baldin eta liburutegik ez dagoen, aukerarik ez daukaten irakurtzeko, eta bakarrik irakurtzen badute guk hirugarren orrialdean lehen biziko parrafoan irakurren aitia esaten diogun.
ez dago, ez dago. Osa, irakurtzen, irakurtzen ikasten da, asko irakurtza. Itzeiten ikasten da, asko itzein da. Eta horretarako aukera dutu da. Ikasten gara, guri eskatzen digutena da, hau, komunikatzeko kompetentzia, bai, nik egin gara, hemen egun iman dio, ez, bak, ez eta baina batean, bueno, parkatu. Egin behar dugun, bueno, nik biak, a ber, irakasleok, lekomunian, kurrikulura ikusten zuten oan, zenbat komplikatu zaitun lana, zenbat, ez da? Osa, lehen maiz esatea oso rezazan, konparatu kasi nahi. Gaurko kontua da, hain, beste, nik eskoletan ikusten zaitu zait, mariatuta, zoratuta, zoratuta. Nik ez dakit dana da, berendan, zoramen horrek gauza puntxezkoenei dagokien, ala, zarata asko dago. Eta horrean, bueno, hau bada, arratzetako bat. Zutu, egin behar duguna da, hau, komunikatzeko kompetentzia garatu. Bai, jaunen, bai, handi. Itzesko eta itzik gabeko komunikazioa eta komunikazio digitala modu osagarrian erabiltzea da, helburua. Bueno, horrekin ena sartuko. Digitalekin bat izu ez zelako maila daukago, beraz, ikutu ere, bazka. Ganoraz, ganoraz eta egoki komunikatu alizateko, ganoraz eta egoki komunikatu alizateko, egoera personal, sozial eta akademikoetan. Eta nik esango nuke orduan, solaskide ezagun eta ez ezagunekin, bakarrizketan eta elkarrizketan, barne munduaz eta kanpoko gaiaz, eguneroko gaiaz eta eskolako gaiaz, danetaz komunikatzen ikasi beharko dute. Noiz, ikaspero dut, hori bide luzea da, eskolan hasten da oso goiz, hiru urtekin edo, hasten gara harinago, hiru urtekin ere bai. Baina, gau, bidea, ez, hemen ez dago eta hizkuntzan beti gertatzen da gauza bera. Hizkuntzan dana dago aldi berean, dana dago aldi berean. Berra da, ez dugu egingo, non hasten zara satitzen irakatsi behar dana hizkuntzaz? Hizkuntza dana dago, hor denbora guztian, lau urterekin ere dana dago, ikin osoa hor, testo oso bat dago, diskurso oso bat. Nola, hitzak ze, silabak hasiko gara, horiek ez daukaten zer ikusirik irakaskuntzarekin, eta gizakion esperientzarekin, horiek dira, norbaitek hizkuntza analizatuta ateratako ondorio batzuk. Beste, komunikatzea beste gauza da. Komunikatzea da, esperientzia soziala izatea, soziala eta nobera dena, persona da. Eta esperientzia hori, nolabait guk egin duguna da, zatitu, ordenatu gure lana erraztu. Eta egiten dugu, bueno, modu eskota, normalean eskolan egiten dugu generoka. Baina eskolan generoka lantzen dugu, baina eskolan generoka lantzen dugu hizkuntzaren atala lantzen dugunean. Eta sarritan, hizkuntzaren atala aztertuta, generoka aztertzen lantzen dugunean, hizkuntzari jaramon gitxi egiten zaio, bakarrik hiztegiari pixkatxo bat, eta beste gauza askorik ez, edukina egotantea. Literatura eta hizkuntza globala ere bai, edukina. Eta edukina oso importantea da, baina edukina ez da dana. Orduan, nik hemen eten pixka bat egin nahi nuke, esateko komunikatzea bi alderdi dituela. Komunikatzea, ondo komunikatzeak dakar,
zer komunikatzen duzun, eta nola komunikatzen duzun. Ados egon duzaret, ez da? Aspertuta badin badago persona, entzuten, ez du entzungo. Naiz eta izugarri ondo interesgarria izan ematen zaion. Gor gelditu gara. Eta komunikatzeko kontua da, tonu ez egokian esaten baduzu esatekoa daukasuna, ondorioak zeharo diferentea dira. Beraz, nola da hizkuntzen estiketan, nola da giltza. Ez bakarrik zer. Zer, ere bai. Baina, nola, nola zer egiten diogu. Jaramon, normalian, nik indarregin nahi dut nolako. Edukiak egiten diguna guri, edozein gaietan, eta hau da, matematika, gizazientzia, natuzientzia, edozer irakasten ari garelari, hor dago hizkuntza, danok esaten dugu irakase guztiak hizkuntza aldatzen dutela, baina irakase guztiak egiten dutena da, ondo egiten dutenean, behar bada parte hartzea sustatu, baina beti ere kontua da irakasle edukiaz jabetu baitez. Edukia da guretzako importantena. Elkarrizketetan grabatzen baduzu nik askotan eskoletan, eskoletako irakasle saioak eta grabatuta ikusita, beti agertzen da problema bera, eta ez da gurea bakarrik, normalean. Hurbiltze programetan, hau problema da, eta da. Nagusiki gaiek hartzen dutela protagonismoa. Eta horrek zer egiten du? Horrek egiten du hizkuntza hor dagoen ez beti irakasle dute, bueno, baina ikasi egiten dute belarriz gehienetan, ikasi egiten dute materien bidez, eta egiten dena da hizkuntza ez dela fintzen. Hizkuntzaren akatsak hor daude, hizkuntza gogortuz doaz, sendotuz doaz, mila bider gaizki izan da ere, inok ez duelako begiratzen, importanteena dela komunikazioa mantentzea. Bai? Komunikazioa horrela ulertuta. Eskoletan normalean ez zaio ikasleari helburu argirik jartzen. Argi dauka zer duen ikasi behar gaiaz, baina ez dauka argi horretan zer duen ikasi behar hizkuntzaz. Bada materiala eta bada materiala eskoletan, hizkuntza eta gaia lotu egiten dituna, gai arloa, arlogi hizkuntza eta, baina hortan hizkuntzak galdu egiten du. Ondo begiratzen baduzue, gehienetan begiratzen diote bakarrik hiztegiari. Eta nik ikasle asko ditut praktiketara joandakoak, eskolatara praktiketara joandakoak, eta ikusten dut jarraitu egiten dela liburua, jarraitu gainetik importanteena beti ere. Hizkuntza lantzen delarik pentsatuz, lantzen den bakarra dela, bakarra, ia bakarra, dela edukin. Idazten da, pixka bat, bai, hitz egiten da, bai, ez da zuzentzen hitz egiten, gaizkiz egiten dana normalean, eta horren atzen irakaseak baditugu jokabide batzuk oso tipiko direna, oso, bueno, ni onda predikatzen nahi nahi zurtietan, zanaz, irakasleak gaizki izandakoaren ostean ondo esateak, ez dira txarto dagoenik, dio da nada, ez duela eragin dut, edo oso eragin gutxi daukala. Ze irakasleok errepikatu egiten dugu edo zergatik ere. Gaizki izaten dutenean, errepikatu egiten dugu, ba, kontatzeko zeina estakeri izan duzu nuen. Edo, errepikatzen dugu aldaketa batzuk eginaz, guk hobetzen. Edo errepikatzen dugu arrazoia emateko. Edo errepikatzeak, umeak gaizki izan da barna ostean errepikatzeak, ez dio ez zerren berri ematen. Ez du harrapatzen, eta hortan grabazio asko ditut eta audio seriotan. Ez dute harrapatzen, normalean, ez badugu kontu bereziren bat jartzen, edo keinu bereziren bat, edo akordio txikiren bat ez badaukago ikasleekin, kontura daitezen gaizki izan dakoa dala zerbait. Zerbait
zehazki hori. Zein markatuta edo markatu gabe. Hau dire, mekanismo oinarrizkoak, ez da hori momentua, hemen dikatzen manaz gero, desideratuko. Esan nahi dudan da, hau dugula kontua. Kontua da, kompetentziaren ezaugarriak, garatzea eta hiru alde dituenak. Kompetentziak eskatzen du, eta kompetente izatea zer den galdetuko balego, bueno, oinarrizta da, jariotasuna izatea, zuzentasuna izatea eta konplexutasunaz hitz egin izatea. Bai, ez lau hitzekin esaldi txiki eta ideia simple. Ez behar da, hiru gauza hauek izatea. Zergatik bat eta zergatik bestia. Joango nahi, banan. Jariotasunak eskatzen du, solaskidea ez aspertzea, itxaroten. Persona batek hitz egiten badu, hain ez diro, hain dudati, hain inseguru ze, ezin duela ideia behar dan moduan adierazi espada hiru minututan, solaskidea moztu egiten. Irakasleok hau da landu behar duguna. Hau lan gogorra da ondo dakizuten bezala. Baina hau da lana. Segurtasun hori jariotasunaren ohitura, oda, jariotasuna lantzea. Eta horrek bi gauza dituratzean. Ba, asko ekoiztu behar dela erraz ekoizteko. Eta da, guk planifikatu behar dituguna egoera hitz egin dezaten. Eta lagunik bezaiegun hitz egiten, bat, eta bestea hori egiten dela molde sozialetan, hau da, generotan. Zer da generoa? Generoa dira, sozialki egiten diren hitz egiteko dauden moduak. Ikasi behar dute eguneroko gaiaz eta baita ere eskolako gaietaz. Orduan, bi horiek behintzat, bi mutur horiek bete behar ditugu. Egunerokoa eta hemen literaturak lagundu egiten digo, egunerokoak literaturak irakar errazago, diot entrenatzeko, literaturak irakurtzeko, hartaz hitz egiteko, gure bizitza propio hitz egiteko, baita esperientzia personalaz hitz egiteko, eta hor eskolan modu asko daude, tutoretzak ikasita, baita ere, ez astelenetako elkarren berri ematearena, errebizatu behar dut, baina, gauza asko, bai, diot, aspertu izan, nola egin dinamiko, nola egin... Diot, eta moldeak dira, molde sozialenik ikasi behar dituzte. Danetan, jariotasunerako oso importantea da, esapideak esatea. Eta guk ez dizkigu ematen. Eta aurrezkuntzak gogoratuko duzu, dela urte batzuk, bazeudela material batzuk, esapideak eta ematen zituztenak, eta entrenatu egiten zirenak. Bueno, ba, horiek importanteak. Osa, gu, esapide horiek, espalditugu, hizkuntzatan olako eroso merke errez ateratzen diren esapiderik espaltazu, askozaz ere traketxan duguneko zara, askozaz ere dorpeago hitz egitean, eta espertura sortuko duzu, sortaraztuko duzu albokoa. Bai? Horda, jariotasunaz hori zer. Par praktika aziran kontrolatua, baina gerota, zarritasunaren eraginez, gerota harina joan horretu. Zuzentasuna zer esan. Zuzentasunak badaukazen ikusirik bi gauzekin. Bat eta nagusia morfosintaktzarekin, alde sintaktikoarekin. Eta bestea, hiztegiarekin. Hiztegia da lantzen duguna pizka bat. Bueno, nagusia da hiztegia, ez ahaztu hiztegiaren garrantzia. Eta zer esan behar dut? Esan behar dut, hiztegiak euskaraz, euskara oso hizkuntza jipoitua izan da, ez dakit dakizu. Bat ez izertan igertzen da hori, eguneroko berbeta normalean, mila gauza, mila hitz propio izan direnak, erderak beteta izan direnak. Mila hitz ezakigu esaten,
eta gure hizkuntzak baditu, izan ditu edo sortu ditu. Orduan, ala moduz egiten dugu, eta ala moduz egite horrekin, euskaraz ala moduz egiteari ontzat ematea, zabalegi dago, hain eguzten. Ontzat ematea dugu euskaraz edozenan egiteari, euskaraz egina nahikua, komunikatzen gara. Ba ez, jaun handiak. Ba ez? Ba ez, eskolan gara. Eta hemen espadu hori zaintzen ez da sekuran inon zainduko. Eskola da hizkuntza zaintzeko eta hizkuntzari hizkuntzari zorroztasuna emateko lekua. Eta behar bada gugandik hasi behar dugu. Baina ez duguna egin behar, hene ustez da, hau espalego bezala, problema hau espalego bezala egin. Bueno, iztegiarena mila mekanismo daude, iztegiari garrantzen emateko. Eskolan zerrendak egitetik, abedearen arabera antolatzeko izberriak, ikasle bakoitzari bere kuadernoan iztegiak egun bakoitzean ikasitakoa jartzeko. Bueno, nola da posible, orain, nola da posible iztegirik ez egotea eskoletan, gelatzen? Nola da posible? Ba, bertatzena. Eta iztegia izan behar du, denbora guztian, esku artean ez behar dugun. Hori zer da nola esaten da, nola esan. Ba, iztegiaren eta bestea zuzentasuna da. Zuzentasuna o morfositak ziren. Nik usteot, morfosintaxiarekin gertatzen da, da oso politan ere laguna. Eta olako, olako esaldiak ez ditut, osea, ni zerrenda dauzkate ginik. Bueno, zuek ezagutzen dituzu oso ondo. Erdararen kalkoa da, ez du gara ezagal, eta ez da behar bezala, bueno. Honen sensibilidadea da, zorroztu behar duena. Nola esaten den erderaz, nola esaten den euskeraz. Eta konparatu eta ikusi, eta begirat diferentea dela, hemen nola trukon bat bilatu gogoratzeko, keiuren bat egin gaiz esaten danean gogoratzeko gola etzala, modu asko daude zuzenketak bultzatu alizateko, zuzentasuna bultzatu alizateko elkarrizketetan ere. Eta bat ez ere gero idaztean, eta idaztean galderak, problemak eta azalpenak. Azalpenak ere oso importantea da idaztea. Zuzentasunak gauza batzuk ez dakizu nola egin espadakizu zergatik jartzen dugu. Eta lege batzu daude azpian. Eta lege hori deskubitu daitezke. Zergatik esaten da, ditut, zagarrak hartu ditut, eta ez zagarrak hartu dut. Eta erderaz nola esaten da hori. Konparatu ezakegu. Ahi ba, erderaz esaten da, he cogido manzanas. Y he cogido una manzana, he cogido no cambia para nada. Eta euskeraz bai, ara. Zein adinetatik egin daiteke hausnarketa hau? Hau da gramatika. Zein adinetatik egin daiteke hau? Behatzeutekin? Ba, ez da? Zeirekin edo ere bai zango nuten. Konturatzeko. Osa, izkuntza den gainean antokoa jarri. Ara, hor dago. Izkuntza opakatu ditzen zai hori. Ez dut ja izan garden. Ez dut ja desagertu. Ez palego bezala. Bueno, konpresiotasunak, ari bizarro nese, orain, alde, konpresiotasunak zer pentsatzearekin dauka zer ikusi du. Konpresiotasunez hitz egiteko gaizara hizkuntza batez, bat, pentsamenduaren konplexua entrenatua badaukazu, simplekerietan beti kopiatzen espazabiltz, beti errepikatzen espazabiltza, nik uste eskolan egiten dugun, eskola tradizionaleki. Tradizioak gauza hon batzuk ere badaude, baina kopiatzearen, errepikatzearen, egia eta eredua hemen dago eta gauza berdine egitearen kontuari hain ematen dio garrantzia ze, ezabatu egiten dituela beste posibilitateak, aldatzeko, sortzeko posibilitateak. Eta hori bai, horrekin ezin daiteke pentsatzen ikasi. Konpresiotasunak dakar, pentsamendu konpresioare bide ematea, pentsamendu konpresioak, ikusiko duguna ez,
Konprestasunak onak hartzen gaitu, pentsatzeko daukagun bigarren kompetentzia. Honek dio, ikasteko eta lan egiteko ohiturak, ikasteko estrategiak eta pentsamendu zorrotza izatea eta ikasitakoa mobilizatzea. Eta beste testuinguruetan egoera batzutara eramatea, norberaren ikaskuntza modu autonoman antzatzen. Hori da, egin behar duguna. Guk danak egin behar duguna. Ikasteko eta lan egiteko ohiturak garatzea ikasten gan. Ikasteko estrategiak eta pentsamendu zorrotza izatea. Bat, guk izan behar duen pentsamendu zorrotza azteko, adauka hori, da? No. Eta, saiatzen gara izatez. Horrela. Zer egin daiteke horretarako? Zer, gauza asko egin daitezke. Eta hemen nire arriskoa. Olako txaldi baten arriskoa da nahetzako beti zerrendak egitea. Zerrendak ez dut ez dako balio. Ez zerrendak larritu egiten dute. Ez zaitu ustez larritu nahi. Nahi nuke alako adibide izako pauta bat zuen. Ez. Hau da, aurrezkuntzatik eta eskatzen duen zarte egin daitezke konparaketa. Antzekotasunak eta aldeak bilatu. Bai? Umeak konparatzen zarri, konparatzen bi panpin. Txakurra, aldo bi txakurtxo. Edo, nik, jatua eta txakurra. Edo, ostoa, osto diferenteak. Zain, mila gauza bilatezke, konparatu. Konparatzeak zer dakar? Dakar begirada zorroztea, detaileekin konturatzen ohitzea, aditasuna zentratzea eta aldeak izendatzen ikasi behar ezakitu. Honek danak iztegia eskatzen du. Horda, ez jarri ikasleak konparatzen, alduan ez paukazu, tresneria hori egiten laguntzen. Konparatzen baduzu, berra da, zer bainoago, ez dakit zerago izango da, txikiago, ederrago, politago, handiago, bai? Orduan, konparaketak badakar hizkuntza atzean. Dana dakar, pentsamenduaren jokabide bakoitzak badauka bere isla linguistikoa. Eta hori da gura zaiguna. Bata eta bestea lotuta doaz, eta bata lantzen denean bestea lantzen denean. Matematikatan bazabiz, edo naturzintzitan bazabiz. Horixe da, zu irakaslea zarela, hizkuntzaren irakaslea zarela. Kauzak eta ondorioak asmatu, erlazuna, hipoteziak asmatu. Hau, gauza hauek, kauzak eta ondorioak bilatzea, erlazunatzea, hipoteziak asmatzea. Zer gertatuko litzateke, hau joko hau oso polita da. Asko gustatzen zaio, nire, txikitatik. Zer gertatuko litzateke, hilabete batean meritu gabe, euria ingo gabe. Zer gertatuko litzateke, etxetik hemendik atera eta gaua balitz. Zer gertatuko litzateke edo zer, eta az gaitezen hipotetizatzen. Eta kontura zaitezten izatzen, jongo gineateke, egingo luke, hizkuntzaren formak nondik ateratzen dira. Olako goberatetek ateratzen dira. Hau da, hipotetizatzeko behar dugu hipotezietarako hizkuntzak dituen tresna. Eta horiek prestatuta ekibarko ditugu, alako gauza proposatzen ditugunean. Pentsatzen irakastea, hau da, jarraitu daitezke. Informazioa zailkatzen eta bilatzen. Bueno, horrekoan, zerreta bat eman duzuet, eta hemen ere zerrena dituzten duzuet. Niretzako, laburtzen eta zabaltzen, zabaltzea ez oso gutxe egiten da eskoletan, oso kuriosoa da. Eta nik usteot gauzak, aldrebez hasita, etekin handia mate dutela. Hasiko bagina. Mikel mutikoa da esalditik eta hori zabatzera jungo bagina, zer gehiago zan dezakegu. Eta hor da, jongo gineateke zabatzen. Mutikoa da ez zan dezaket, a ber, payasoa. Mikel payaso. Eta hasiko gineateke zabatzen. Eta orduan, urtik azkintezke laburtzen, eta laburrean zer esango genuke. Horako prozesuak dire, pentsamendu prozesuak, hori da pentsamendua zogoztea.
Eta hau edozein irakaslek egiten du, egin dezake, sistematikoki edozein materiatan. Importantena da, hau egitean, konsiente izan dadila, hizkuntza dagoela hor, eta hizkuntza lantzen, lantzeko tresneria prestaturik duki behar duela. Proposamen interesgarriak egin ditzak egin jariko goazen dut, zerian eskola baten, Aitu, eskola txiki baten, egiten dute, adibidez, gaztelera egiteko, gaztelera ikasteko, umeek eta gurasoen artean, umeen eta gurasoen artean, alako definizioen lehiaketa. Definizioen lehiaketa. Eta definizioak, telebistan edozen programetan agatzen da, definizioan mate iztut eta eskola nolako lehiaketak ere egin intezke. Zer, oso eskola serioa dauzkagu, ez da, ez du nahi, baina olako gauzak, oso erakargarria dira, eta definitzea da oso gauza garrantzitsua. Eta iztegiaren txeko adibidez oso gauza garrantzitsua. Ez dira, aurrera. Ondan, oroa, egiteko agai eta eskuntzaren gura definitzea, testuak analizia, hemen hau oso importantea da. Testoa, literatura eta bestia. Niretzako, harrituta konturatu naiz, zaila dela, topatze pertsona, dakiena, adin bateko aila, literatur testo baten, sarrera non, korapio, problema non dagoen, engainua, non dago engainua, traizioa, hau da, historio baten, agertzen dago momentu bat, non aholkua dagoen, non traizioa dagoen, non laguntza dagoen, non, bai? Hau da, testo bat zatikatzea, gertakizunen arabera, ikustu, narratiboa zainez, gertakizunen arabera zatikatzea, eta zati bakoitzari izena jartzea, oso, eta zein izen jarriko geniokeen eztabaidatzea, oso lan interesgarria. Analizi lana da, pentsamenduaren lana da, literaturarekin, eta literatura bezala gauza asko. Irakurtzen loturak identifikatzea, gramatika o irakurtetarekin dago lotuta. Bueno, ikusten duzu hemen gauza asko, izkiek dira gauza hori dira. Bueno, hobeto dotore hau jarrita ere. Hori ere bai? Itzari ere bai? Zaka hori? Esan nahi dut, hemen importantena da deskubrimentua, matematiko pentsamenduarekin importantena da deskubrimentu sensazioa, plazera, jakitearen plazera sustatzea. Eta jakitearen plazera sustatzeko hizkuntza lagun sentitzea. Eta ez da erraso, baina hau da mereziduna. Hau da, benetan, lortu beharko genukeena. Oroak, aurra pasatuko gara zenik, nahi dudana da, hemen, oroak bintazko gozta, aurrak behar bat. Ez aten abanak, bat, egoera guztietan, gai guztietan, genero anitz eta guztietan, proposamen interesgarriak egin gantzula. Interesgarriak errebizatik egiten dugun proposamenak. Begira, gehiegi jarraitzen da horri zorri liburuak eskola. Gehiegi, eta hori da seinale, eta hau esaten dualarik ondo bat izera harina izan esaten. Irakasak elkartu egiten dira gauzak adosteko, eta adostu egiten dute, hogeita zazpitik, hogeita amairura egingo dugula azte honetan. Hori ez da planifikatzen. Eta bueltak eman behar dizkegu, eta gure lanbide batik nik usteot estimu handiagoa ikurak dugula. Gure buruaz estimu handiagoa. Edo zein liburuk esaten duena ez. Espiritu kritikoa asko liburutara. Eta liburuk erabiltzen gara ditugu esan, honek ez du balio, hau txarra da honen gatik eta honen gatik. Importanteena non dago, hemen bilatzen ari da izena non dago. Zan nahi dut, zein praktiketako ikasleak egiten dut. Eskoletara doa zela eta zarri askotan hori dekustan zela. Irakasek ez, zer, niri tokatzen zait, ez dakiz egin ikasgai, itzez hitz, iburuan dut dena. Ez da posible.
ez da posible. Honen beste aparato izan, honen beste proiektu egiten gauza, eta gero, ez izatea, nik liburuak egin ditut, ni badakin bala egiten ditugu liburuak. Liburuak egiten dituzu zeruan zaudela, inun etzaldela, inun etzaldela. Ez duzela representatzen benetan nori norentzako zein egoeratan zein numeri emango diozun. Da proposamen bat, proposamen horiek apurtzeko, aprobetsatzeko, txikitzeko egina dira. Eta hori da gure lana. Bueno, ba, hori, orduan, pentsatzeko, hori da kontu garrantzitsua. Bestea, da, hau. Oroa, harina iz, orain, izkatari, pentsamenduarena borobiltzen denbora, denbora bitxea da. Oroa, nik uste dut, pentsatzeak lana dakarrela. Oso interesgarria da, plazera handiak ematen dut, baina astiro egin behar da. Denbora hori behar da pentsatzeko. Bestelan, miztelanean jausten gara berriz ere. Hemen di pizkabatan, pizkabatarin ikitan dana bete, kuadernoak bete, gurasoak zerak pagatu dituzte ligurak eta kuadernoak betetan egin dituzte. Nola da posible. Ze profesionala gara baina. Ez da posible. Hori zineiketanak. Hori zineiketanak. Gu gara dakiguna. Gurasoak ez zerrez. Gurasoak izango diegu guk zer den eta zergatik den hori egin duguna. Eta zergatik ez dugun egin hau eta zergatik egin dugun bestia. Esplikazioak sortiztiegu. Baina ez euren iritzia gu betetea, horretan. Gure lana gu gara nor gure lana. Gu dakigu zergatik hau ez dugun egingo. Hau ez, ulertzen naz, ez zein den planteren duaz. Ba, hori. Horan, denbora eskatzen du, beharra da, hilebete gongo gara ikasgai baten, zakit, ikasgai proiektu baten, ze, pen, adibidez, itzegiteak, itzegiten ikasteak, zer esan pentsatzeak denbora ematen du, denbora asko, luzia. Egon behar duzu pentsatzen nola esan, zer esan, nola ordenatu, eta hori da esatea. Olako itzaldiak, nahiz da, gero ateratzen dira, ateratzen diren bezala, ordu asko da ateratzean. Gure unien lanak ere bai. Zaro, taldean pentsatu behar dut, ez tabai dut da. Eta ez tabai da horren gauta garrantzia. Orduan gure denbora eta antolamenduak ondo planifikatu beharko ditugu, eta ez beti berberak erabili, ez beti ume berberak berberekin, ez beti... Nik uste gure posizioak aldatuta pizkara, dinamika aldatuta asko irabazuko gure. Bueno, eta hizkuntza opakatu, hau degia idean nagusia. Hizkuntza hor dagoela denbora guztian, baina agerian utzi. Agerian utzi izan nahi dut, helburuak hemen jartzen baditu ikasgai honetan ikasi nahi duguna hauxe da, eta ikasgai honetan hizkuntzaz ikasi nahi duguna hauxe da. Ikasi nahi ditugu bi gauza, ez bakarrik matematikako hau edo natur zientzietako hau. Eta hori arbelean balego, edo nonbaiten balego, askoz ez ere interesgarria balezik, eta segumek kontrolpean ekipo dut ez. Bueno, diot, beste azkeneko ideia nagusia pentsamenduarekin lotuta eta dauka zerikusirik aldamiaiarekin. Aldamiaiaren modu bat da ahoz goran pentsatzea. Eta ahoz goran guk pentsatzen duguna, hai, adibidez, ez dut ulertzen, hau ez dut ulertzen, zergatik, noberak, irakasleak, guk irakasleok oso antzeslaria gara, ez zarete. Ba gara, lana horixe da, irakasle on bat, irakasle onak, antzestu egiten du, antzestu egiten du. Jesus gaur, pasatu zartan ez dakizue, edo, nire dira, aurrez bintuko irakasleak asko egiten. Zerako, horren ezagiraz, ezagiraz gabe ere antzerkian gabitza, eta antzeste importante bat da, barruan dara magunak jaleratzea, zaten, ahi, honek zer dira, ez dut, piperko, unertu zozuek, ez dut ulertu, berriz egiturriko dut abe. Ah, bai, ah, orduan, bai, oda, ahos goran, kanporatu barrutik pentsatzen duzuna, edo izan duzun ulertze mekanismoa, unek ez dakite gure guruetan ze pasatzen den, zeratik milagora gure dana ulertzen gure eta eurek ez. Eta zer egiten dugun guk ulertzen ez dugunean, hori zera jakin behar dutena. Hori da
kaleratu behar duguna, hori da esplikatu behar duguna. Eta horako, barne mundua, nobelaren barne mundua kanporatzean, barne mundua daukatela konturatuko dira eureke, oso gauza importantea, eta barne mundu horretan, halako, bizita senduak egin dut uste gero eta handiago, pentsamentu areagotuko da, horako jokabide horrean bidez. Bueno, ikusi duzen zelako zerrenda eman izan? Ennoban gaitea. Dioz, eta honekin zede monta egitea. Nola egiten, nobera bakarrik edo alkarrekin egin dezake duzu. Zer, nik uste dut, eta nik uste, bide bakarra, dala bakarrik ez egotea. Ba, gure eskolak ez direlako noberen lan nahi lekua. Noberen, ni neu nerolen ni hau nero buruarekin, baiztik eta kolektiboki eraikitako zentzuzko herriko instituziorik importanteena. Bai. Hortik, gure eskuetatik ateako da gero. Eta horregatik hainan ez importantea taldeak funtzionatu da. Eta badakit ez dala erreza izaten. Eta badakit tirabira dauzkagula da lanetan. Baina lanak eskatzen du elkarren artean gauzak adostea. Eta bada betzako printzipio oso garrantzitsua. Eta da, inork bere burua askotzat badauka, az dadila burua apaltzen, bizkatxo bat, mesedez. Az dadila burua apaltzen. Hemen azkarrenak ere hankasatzen dugu onasin. Eta, dio, hankasatzen dugu, osea, gurea badako oso lan zen, da. Momentu bakoitzean asmatu garrosulako nola erantzun honi ari besteari. Egoerak aldatu egiten dira demora guztian, dakizuna da onasino eta datorrena denbora guztian egon gara berritzen bai. Beraz, adostu behar ditugu. Zanetzako talde lana da hortan fundamentala. Elkarri eta hau momentu honetan eta espaldiko kontua da. Elkarrekin, elkarren lanak, benetako lanak, komunikatzeko, komentatzeko, eztabaidatzeko oso importantea da. Modu asko daude, materialetatik hasita, nik egin dudana, nire umeen lan eta galdetu bie dana eta egin dudana, edo eta nire honek zer egiten dudan umeekin nagoenean klase, bideo sartuta erakutsi. Eta hau, oso gauza interesgarria da. Noberen burua ikustea oso gauza interesgarria da, eta eztabaidatzea adostea. Ze kontu hau da adosteko, jokabide batzuentzat bateratzen zateko. Irizpideak ere eskolak batera ditzan. Antzera batera joka dezagun, eta irizpide antzerakoak izan ditzan. Dio, helburua den artean adostea nola jokatu ikasleei, pentsarazteko edo mintzarazteko. Hau bururatzen zaitan, adibidez, irakurketaren dugu. Pentsarazteko eta mintzarazteko zer egiten dugu. Zuzentzeko zer, irakurtzen irakasteko zer. Adibidez, oso gauza interesgarri geratzen dira. Duela gutxi, oaintzen bat eskola baten, hiru eskolatako jendeak, elkartzen, elkarri erakusteko, ahozkoan nola egiten duten. Ahozkoak, zein momentutan, norma, aukeratu dituzte adibidez, ikasgaien hasiera. Ez gizan berri, ikasgaien hasiera, ikasgaien bukaera. Ebaluatzea zoazelarik, edo, nola, bueno, eta hor, izugarri gauza interesgarriak ari gaitan. Gauza bera, irakurketarekin, nik egin eman, bez eskola bat egin eman, proposatu nien eta pilo bat ziren. Alkarri erakutsi nola irakurtzen zuten umeekin. Nola irakurtzen zioten umeei, ezieten umeei. Zeran egiten zuten ipuinen irakurketak ematen du askorako, askati. Ze demontretu ipuia hartzen duzun, euskegi asko dago ipuinetan. Irizpideri badugu, zortuko da gauza, dut izago norka eta. Eta bestea da, nola egiten duzu irakurketak. Zer baloratzen duzu, zer baloratzen duzu, bai. Eta hor, oso begirada diferente sortzen dira, eta asko ikasten da elkarrengan.
Beraz, elkarri begirunez begiratu, hori da baldintza. Elkarren lana ba, errespetu handiz tratatu. Begirada zorrozteko eta irizkideak eraikitzeko teoria dago, nik aldatuko nizueke zein den irakurri duzuen azken aldizkari profesionala, noiz irakurri duzu azkena, mesedez? Bakoitzak pentsa ezala, azken liburu profesionala. Hau da gure, niretzako bada pentsatzeko, eh? Gauza askotan lan handia daukagu, baina niretzako gauza importante ez diren lan handian ari gara denbora galtzen. Benetan, profesioa, gure lanbidea, medikuek egunerotuta daude, beren lanbideko aldizkariak irakurtzen. Guk ez? Aldizkari guk ez dakit. Ezagutzen dugu? No. Enfin. Hau bada, zerrila, eh? Netzako hau zerrila. Eta hau bada begiratzeko. Eskoletan badago dirua sartzen da eskolan zikiran jaso dagoen aldizkaria. Aldizkariak. Ze hor eredua zerretzen dira, hor pentsamentua dago, hor bada zerbait sustatzeko, bueno, ba, hor, elkarren artean eztabaidatu, hobetzen ideak eraiki, hau da, bizirik egon, nik uste bestela, jubilatuko gara eta aspertuta gure buruarekin. Eta hori gerta ez dadin, ba, pixka bat, muikik, bale, eskerrik asko.